Jotxo, ez da, simplea ematen duen erantzuten, baina ez da hain simplea erantzuten. Ez nik esango nuke, azken batean, telebista dela, momentu honetan, jende gehienak daukan entretenimendurako bide nagusiena, informaziorako bide garrantzitsu bat, esango nuke ere telebista tresna badela, eta azken batean telebista izan daiteke informaziorako tresna, baina izan daiteke desinformaziorako tresna ere, gure bezalako hizkuntza batentzat, telebista izan liteke edapenerako bide, baina baita ere bazterketarako tresna nola erabiltzen duen hizkuntza komunitate bakoitzak, ez? Eta esango nuke une honetan telebista badela ere eraldaketa prozesu sakon batean dagoen komunikazio modu bat, oso urte gutxi barru, oso modu desberdinean ikusiko dugu telebista, oso formatu desberdinetan ikusiko dugu, eta iruditzen zait talde horretatik ezinbestekoa dela une honetan, euskal esparru komunikatiboaren inguruko eztabaida sakon bat bideratzea, iruditzen zait alderdikerietatik kanpo, baino gizarte honek premiazkoa duela ETB-rekin zer egin behar den, ETB-rekin zer lortu nahi duen argitzea, eta batez ere telebista publiko bat zer den argitzea, batez ere gizarte kohesioari begira, hizkuntz normalizazioari begira, demokraziari begira, eta segun nuke baita herriara ikuntzari begira, ez?